Opa, nire izena da nida, eta orain Errealaren gaur egungo egoerari buruz hitz egingo dizuet. Danok dakigunez, Errealak bere bizitza momentu berezi oso gutxi izan ditu, eta gaur egun arte bi liga irabazi ditu soilik, eta hobe Errege Kopataz ez hitz egitea, zeren jadanik ia konpetizio guztietan hautsi egin dute, baina esan genezake gaur egun egoera hobetu egin dela modu batean. Gaur egun, Errealak sortu duen kantera da jarratzaile modu batean esperantza ematen dion gauza bakarra. Presidentearen gestio miresgarriak ekarri du opari hau, eta alde batetik zuten krisi ekonomikotik aldendu dira. Esan dezakegu, Errealaren esperantza mantentzen duen elementu bakarra eta garrantzitsuena dala kantera. Baina, hala ere, lehen aipatu duan bezala Errealak egoera txar batean bizi da, eta 3 arazo nagusi sailka daitezke. Arazo nagusietako bat, Montanier deitzen da. Philippe Montanier da Errealaren gaur egungo entrenatzailea. Jadanik urte eta erdi darama Errealeko taldea entrenatzen eta heldu zenetik ez du gauza honik egin. Zergatik esaten du ez zuela gauza honik egin? Alde batetik esan dezaket Errealaren egoera ez duelako aldatu, betiko tokian jarraitzen dute. Bestetik, taldeak 10 hilabete daramalako irabazi gabe, baina nire iritziz ez da hori zergaitiaren arrazoi nagusia. Zergaitiaren arrazoi nagusia alineazioan dago. Neurketa bakoitza egiterako orduan jokalari onak eserlekoan uzten baitu eta gehienetan jokalari makalenak jolasten egoten dira. Konklusioan, Montanier galera oso handia ekarri du taldearentzat eta ez du gauza honik egin. Errealaren beste arazo nagusi bat, atletismo pistak izan daitezke. Hauek afizioaren eta jokalarien arteko banaketa sortzen dute. Jokalariek afizioaren bultzada ezin dute jaso, esan daiteke muga hotz bat sortzen dela bien artean. Eta horregaitik sortzen da arazo hau. Eta ondo egongo litzakete presidenteak atletismo pistak kentzea eta arazoa konpontzea behin betiko. Orain, Errealaren afizioari buruz hitz egingo dizuet, eta egia esan da Errealen afizioa ez da beste munduko gauza bat. Afizio gehienak ez du taldea animatzen, eta horren ordez nahiago dute Facundo Pipak jatea. Afizio makala dela esan genezake, baino ez guztiz. Gehienak nahiko pasiboak izan arren, badago este talde bat ez duena inoiz etxitzen. Talde hori mugika taldea da. Esan dezakegu, anoetatik ateratzen den zarata kantu guztiak talde honek sortzen dituela. Eta kanpoan jolastutako partiduak beraiek dira taldea animatzen duten bakarrak. Eta esan dezakegu, Errealaren benetako afizioa mugika taldea bilakatu dela. Konklusioan, esan genezake, Errealak 3 arazo horrei erreparatu egin behar diola. Eta hau izen da azalpena, mila esker eta hurrengo arte.